Durangoko jesuiten ikastetxeko ikasleek 6 urte daramatzate voluntario lanetan hainbat zerbitzu eskaintzen dizkiete herrian premian daudenei. Etorkinei, beharra duten umei edo baita adineko jendeari ere. Lierni Agirrezabala. Hemen Astarlo egoitzan zer da egiten dutena? Jolasten dute bingora, eskulanak egiten dabez, edo baloiagaz, eta gero aurrei lagundu, ez? Pertsona asko dauz, ez tekila bizita ugari, orduen nahi da bina pizka desahogau, berbaitea, bizikalitatea emoten dut ziren, batez be. Zuk zenbat urte dituzu, Juana? 92 urte daukaz, kartetan ikin du. Eta irabazten aldezu kartetan? Ez da irabazitxe, arratzaldi ondo pasau. Hori da. Angauzen nien minipezin junbe. Niretzat oso aberasgarria da, pertsona moduan laguntzen dit asko esten. Eurek dauz pozik, baina zu bai urteten zarenetik ona hemendik beti zauz, irribar batekin eta esaten dutzu Jose ondo, azkenien lortu dut beste pertsona bat ondo egotea. Horitxo batek esan dit gaur pelukeritikan etorri zatela. Pelukeri eukidezutela. Bai, hamen notan. Bai. Dotore jartzen zate astero. Bai, beti, aztien ben. Bai. Nahi dugu gure ikasleak konturatu daitezen zeintzuk diren gure elkartean dauden behar desberdinak, eta zen neurritan eurek egin dezaketen gauza txikiak ere eragin itzela edo eragin handia izan dezatela besteengan, ez? Eta horretatik aberastu, ezi, eta beraien etorkizunean nolabait horrek isla izan dezala. Michael, zer suposatzen duzuentzat voluntariak ona etortzea? Jesuiten etxeko bolondrezak batez ere dira helduak, jubilatuak. Orduan, ostiralean hemen agertzen dira beste batzuek, gazteak, ikastetxeko gazteak. Eta orduan gaztetasuna ekartzen dute. Aitor, zertan zabiltzate? Hain gauz pizkat lengua ikesten, eta batzutan egiten dugu beste gauza batzuk, adibidez, matematika edo olako gauza. Gustura? Jo, oso, gainera dira oso jende ona, beti barrezka da oso ondo. Ikus duzu zelan etorkinek daukaten olako gogo berezi bat ikasteko eta gure gizartera nolabait lotzeko. Edien, ondo? Bai. Bai? Idazten, ikasten? Bai. Badaude 18 urteko muga horretan, eta luzarora begira komentatzen dute pasatu direnak ez da, hemendik utzi duela, ez? Poso hori, eta beraiek posi daudela parte hartu dutelako proiektuan, eta beraien garapenean, beraien heldutasunean garrantzitsua dela proiektua. Eta gero Durangon, edo Durangoko zerbitzuetan, argi dago baita ere, ez? Danok dago oso posik, elkarlan egiten dugu pila bat, eta oso aberasgarria da denontzat.